Venezuelan berrikitan egin den estatu kolpe saiakera bultzatzeko, propaganda, gezur, zentsura eta hizkera makurra erabili du berriro ere prentza handiak, eta bereziki Espainiakoak. Askatasunak gidatzen du herria, Venezuelak Maduro diktadorea jaurtitzeko ahalegina egin du, edota Maduroren aurkako herri matxinadak Venezuelako kaleak piztu ditu. Horra hor, kolpismo informatiboaren historian sartu diren goiburuetako batzuk. ABCek eta beste egunkari batzuek esku hartze humanitarioa eskatu dute Venezuelan. Edota beste era batera esan da, Iraken, Jugoslavian edo Libian eragin dituzten hondamendi humanitarioen parekoa. Marinen esku hartzerik gabe edo zuzendaritza txabista baitu gabe, zaila izango da Nicolás Maduroren gobernua eroraraztea, zioen El País egunkariak. Estatu kolpearen egunean esan ziguten oposiziogileek base militar bat zutela kontrolpean, eta benetan base militarraren parean dagoen errepide bat baino ez lortu zuten hartzea. Indar armatuen babesa zutela esan zuten, eta benetan oso soldadu gutxi eta graduazio apalekoak altzatu ziren. Eta telesurrek frogatu zuen bezala, gehienak engainatuta iritsi ziren bertara. Telebista kanal handiek zentsuratu egin zituzten Maduro presidentea babesteko asmoz Miraflores jauregia inguratzen zuten milaka herritarren irudiak. Ildo beretik, zentsuratu egin zuten maiatzaren bateko manifestazio txabista handia. Eta bien bitartean, oposizioko ehunkakide jendetza bihurtu zituzten El País eta beste egunkari batzuek. Mundu osoan egindako elkartasun ekintzak, estatu kolpearen aurkakoak, ala nola Bilbon milaka lagun bildu zituen manifestazioa, ez ziren albiste izan. Ez zen albiste izan alaber, Code Pinkeko kideek hilabete batez baino luzarogo Washingtoneko Venezuelaren enbasadan adierazitako erresistentzia. Errepresioari buruzko goiburu ugari egin dira, baina ez da inolako goibururik agertu kalean kolpisten aldea agertu didirenen muturreko indarkeriari buruz. Balaz zauritutako 8 militarrei buruz, edota isilgailua zeramaten Ameriketako Estatu Batuetatik etorritako arma semiautomatikoen erabilerari buruz. Maduroren ustezko zentsura behin eta berriro airatzen duten bitartean, ez digute ezertxo ere esan edabide txabisten El Correo del Orinoco, El Diario Bea edo Vive Televisión Twitter kontuak izteari buruz. Kolpearen egunean, Espainiako Telecinco kateko korrespontzala gidoi kolpista ez jarraitzera ausartu zen. Caracasetik hitz egiten ari zela, ausardia de masa eduki zuen. Venezuelako hauteskundeak demokratikoak zirela eta Maduro ezela diktadorea esan zuen. Hori zela eta zuzeneko eztabaida gogorra eduki zuen Madrilen zegoen kanal bereko kazetariarekin. Edabideetan, botoen 167 jaso duen Nicolás Maduroren gobernua erregimena da. Aitzitik, botoen 146 jaso duen Donald Trumpena gobernua da. Venezuelako armada eta polizia Maduroren indarrak dira. Alabaina, inbaziorako prest dauden marinei edo Ameriketako Estatu Batuetako poliziari ez diete Trumpenak esaten. Oposizioak ez du estatu kolperako deia egin, militarrak eta herria deitu ditu. Eta ez da kolpea izan, altxamendua, matxina da edo errebolta baizik. Hori bai, altxamendu nazionala deitu izan baliote, Espainiako herritarrek hobetu ulertuko zuketen, edo herrialdearen historia apurtzo bat ezagutzen dutenek behintzat.